gonbidatu sekretu bat daukagula uste dut, ala? Alaxe da, bai, Xavier. Gure gonbidatuaren pista batzuk emango dizkizuela. Bibotea dauka. Eta reko handiak dauzka. Eta Libiatik dator. Nori izango da? Gainera itzultzaile batekin dator, Sardatia Mustafa Dali itzultzailea. Eman diezagun txero bero bat. Mustafa Dali itzultzaileari eta gure gaurko gonbidatu bereziari. Arratsaldeon Gaddafi jauna, oso pozik gaude zure bisitarengatik. Ala zuen Faraja, aha. Azalo da horrein Faraja, txalabaja. Mila esker Rafaka, oera oso pozik gaude egotagatik. Bero galdeak ikasiko gara. Zenbat urterek ikasi ziren politika munduan? Hogeita zazpi urte nikuenean. Oso gazte hasi zinen politika munduan, harrera hona izan galtzen duen. Uzuzanez, alamajaz, sarkabole, zamalajaz, txean. Hasieran ez nuen oso harrera hona izan batez ere Tripoli hiriburua. Beno, orain irakurketara pituko gara. Mediamarke ekainaren 12tik aurrera bezi gabeko astea ospatuko dugu, hemen, Orrubia poligonan, Forum Esport dendaren aurrera. Mediamar, esazutuna, erazu. Kaixo berriro dizkideok, hemen jarraitzen dugu Muammar al-Gaddafi jaunarekin. Gure telefonen irkiko dugu, Gaddafiri galderaren bat egiteko. Gaddafiri zer galdetu nahi badiozu, hautez aukera. Barkatu Antxon, baina dei bat daukagu, nor da? Arratxaldeon, deianen bidez. Ostia, natokoak dira motel. Bai, gara, deianen bidez Gaddafiri kontrako aire edazioak hasiko ditugula komunikatzeko deitzen dugu. Basta baraja, asa roja! Kabroen azkagaria, sasukumeratua. Beno, dei honekin bukatu beharko dugu. Azkaraja, azomat, Miratzen ari biharren natokoak hemen daudela eta irratiak sartu egin nahi dutela. Nora doa Gaddafi jauna? Elkarren saioa bukatu beharko dugu. Ez da zuen irratzaio lasia izan, baina jateko ordua iritsi zaigu. Eberegoko gara urrengo astean gure zoaz pikutari irratzaioa. Agura eta onde izan, entzulea baiteri. Zuke, basain.